Bueno, orain hasiko gara bigarren ariketarekin. Bueno, ariketa honetan agertzen dira batuketak eta kenketak, zatikin arteko batuketak eta kenketak. Bueno, bakit honen arte zatikin artean batuketak eta kenketak egin ditugunean, beti jo izan dugu egitera. Izendatzaile komuna egin behar dugu, ez? Bueno, izendatzaile komuna egin aurretik, izendatzaileetan agertzen diren polinomioak deskonposatuta eduki behar ditugu, jakiteko zein dan emekat. Vale? Hasiko gara arekin. Bueno, haren kasuan izendatzaileak dira x, bestea bi bider x eta bestea x. Beraz, bien arteko MKT, hirun arteko MKT, izango da, gogoratu direla, agertzen diren biderkagai guztiak ipini, errepikatu barik, eta agertzen den berretzailerik handienarekin. Azten gara lehenengoarekin, x-a, ipinita dago, berbat agertzen denez, gehienez, berbat, bi bai, zenbakien normalen aurrean ipintzen ditugu, 2x, eta ja gehiagorik ez dago. Beraz, zein da izendatzaile komuna? Kasu honetan, 2 zati x gehi 3 zati 2x gehi x ken 2 zati x. Bueno, MKT esan dugu dala 2x. Hemen bi joera ditugu. Bat, dana zuzenean zatiki batean ipini, edo 3 zatikitan jun ipintzen. Hasieran, igual hobeto ikusteko edo gertatzen dana juteko aztertzen hobeto zatiki bakoitzean, baina gogu zatiki guztietan ipini 2x. Vale? Gogoratu, honen emaitza izango da zatiki bat. Vale? Bueno. Lehenengo zatikian, lehen eduki dugu zati x, eta izendatzearen ipini dugu hau, bi lehen ezegoena. Beraz, goikuari bidertu behar diogu, bider kantitate bardina, bider bi. Bigarrenean, 2x zan lehengo modukoa, beraz, zenbakitzailea ere bardina itxi behar dugu. Eta, azkenengo kasuan, 2x, bi bider x ipini dugunez lehen x egondan lekuan, beraz, izendatzailea bider bi egin dugunez, zenbakitzailea ere bider bi egin behar da. Ja, izendatzaile bardina ditugunean, orduan, ahal izango dugu egin, zatiki bakar baten ipini. Bi bider bi lau, gehi hiru, gehi, eta ja, bide batez biderkak egingo dugu, ez? 2x ken lau, zati 2x. Gehi lau, ken lau, aldugu kendu, eta geratzen den emaitza da 2x gehi hiru, zati 2x. Bueno, gorriz idatzi dut, baina berdin dio. Zer gertatzen da hemen? Bueno, batzuk tentazio izango duzue. Hartu eta 2x goian eta 2x behian dagoenez, simplifikatzekoa. Oso txarto. Gogoratu, zatiki batean simplifikatu alizateko zeozer hori egon behar da. Bietan bidertzen danarekin. Behian badago bi eta x bidertzen badaoz, danarekin, baina goian bi dago bidertzen bakarrik x-arekin eta bardin x-a. Baina hiruaz ez dauz bidertzen. Beraz, ezin da egin. Beraz, hemen amaitzen da, ariketa hau. Joko dugu bigarrenera. Bueno, bigarrenean, izendatzaileak, beren kasuan, izendatzailea dira x gehi bat, x karratu, gehi x, eta azkenengoan, nahiz eta esagertu, aldugu ipini bat dala. Bueno, zein da deskonposaketa, parkatu. Lehenengo deskonposatu behar ditugu. Bueno, lehenengoa, x gehi bat, lehenengo mailakoa denez, ezin da deskonposatu, ez badago biderkai komunik. Bueno, kasu honetan, ez dago, beraz, x gehi bat. Bigarren mailako bat daukagu behian, eta guk bakarrik dakigu deskonposatzen bigarren mailako polinomio bat, bi metodo erabiliz. Bata biderkai komuna ataraz, edo biderkadura berezia. Kasu honetan, badago biderkai komuna. X, beraz, x bider x gehi bat. Eta, hirugarrena, ipini edo ipini berdin dio, da bat. Da bakarrik gogoratzeko, hirugarrenean ere gero izendatzea ipini behar dugula. Zein da MKT? Azten gara, goitik, x gehi bat, agertzen da
bietan, baina bakarrik ber bat, gero x, eta x gero bat, gehi bat, ja, infinita dagoenez, biderke komuna, hau da. Beraz, izendatzele komuna ere, x gehi bat, bider x. Orrun, kopiatuko ariketa, hemen txeskina, eta gero jarrituko dugu. Hiru, zati x gehi bat, ken, 2x kuadro gehi sortzi x, zati, betxu, hemen behian aldugu ipini, dinote, ja, zuek konturatzeko. X kuadro gehi x, edo, bere deskomposaketa, x bide x gehi bat, Nahi bat nima guzue, berdin dio. Igual ipineko gobeto, x bide x gehi bat. Jakin dugun, ez? Ken, lau x, aldu ipini lau x zati bat, edo lau x bakarrik. Orain, esan dugu, itentzile komuna dela x bider x gehi bat. Ordena berdin dio, Ken, x bider x gehi bat, ken, x bider x gehi bat. Lehenengo zatikian, x gehi bat zegoen lehen, eta orain x gehi bat bider x dugu. Beraz, goikuari bider x ipini. Bigarren zatikian, ez dugu modifikatu izendatzailea, beraz, zenbakitzailea ere ez da modifikatzen. Eta azkenengoan izendatzailea izan da bat, beraz, bidertugu bider x gehi bat, beraz, osorik, behar dugu bider x eta bider x gehi bat. Bueno, orain dator momenturik eta komplikatuenetariko bat. Eta da, ditugu zatiki batzuk izendatzaile bardinekin, baina kenketa. Kenketa daukagu. Vale? Eta zatikerateko kenketa egiten dugunean, zatikiaren aurrean dagoen minusa, bai hau, eta bai hau, eragiten diete goiko guztiei, ez bakarrik lehenengoari. Beraz, komeni da ipintzea minus parentesis, jongo bat, betxu. Lehenengoa ipiniko bardin. Izendatzaile danantzako bardina, eta jongo gara. 3x, ken parentesia, eta arron ja ipintzen dugu. 2x kuadro, gehi sortzi x. Bate baino gehiago esango dago. Eta ezin dugu ipin hemen minus 2x kuadro ken sortzi x zuzenean? Bai. Baina danok ikusteko ondo, nun aldiren egon sarritan, akastontuak azterketetan, hobeton nahiagot ipintza horatik. Ken, lau x kuadro hori bai aldugu ipini, ez da, bider x gehi bat. Orain, goian, zenbakitzailean agertzen diren eraiketak egin behar ditugu. Bueno, 3x minusa, minus 2x kuadro, ken sortzi x, lehen geratugu moduan, eta orain, minus lau x kuadro, bider x da minus lau x berriro. Eta minus lau x kuadro, bider bat, geratzen da, ken lau x kuadro. Sarritan, hemen, edo hemen, egiten dituzu akatzak. Asi hau, zaindu. Vale? Zati, x bider x gehi bat. Gogoratu, zatikin arteko batuketa okenketa bat izango da zatiki bat amaiera. Bueno, orain goikuak batu behar ditugu. Orduan, mailarik altuena x berriro. Beraz, minus lau x berriro. Ez juntatxaten, markatzen baina bauzu, baina tatxaten ez. Bueno, beste kolore batekin ningo dugu. Listo. X berbi daukagu. Minus bi, ken lau. Minus, bueno, lehen ez dut ipini. Minus lau x berriro, bai. Minus 6x kuadro. Eta xak dira 3x, ken bost x, minus bost x. Zati, x bider x gehi bat. Orain galdera da, aldugu simplifikatu? Bueno, simplifikatu albaldin bada, barkatu, junin jat. Agertu berriro, magia potagia. Orduan, zenbakitzailean, goian, badago biderkai komunik? Fijatzen baserie, zenbakien artean ez, baina letren artean bai, x. Bai, x berdin. Minus lau x kuadro, ken 6x, ken bost.
Eta orain, x-arekin aldugu simplifikatu. Aurten ondinoko, ez dakigu, ea gehiago aldan simplifikatu geratu dan bigarren mailako polinomioa. Vale? Hori datorren urterako geratzen da. Baina posible izango zen, batzutan, bigarren mailako bat ez daukonak ez bieke komunik eta ez direnak biekaura bereziak, ondinoko aldira deskonposatu beste metodo bateaz. Vale? Bueno, denaren aurten itxiko gulanik. Minus lau x kuadro, ken 6x ken bost, zati x gehi bat. Vale? Bueno, hirugarrenera. Hirugarrenean berriro daukagu batuketa bat, kenketa eta batuketa bat. Eta izendatzaile komuna kalkulatu behar dugu. Beraz, ipiniko ditugu izendatzaileak. Vale? Ezin direna deskonposatu ipini ditugu ja, lehenengo mailakoak edo zenbakia. Eta x karratuken bederatzi gogoratu. X karratuken zenbaki bat beti izango da x ken zenbaki horren erroa, bider x gehi zenbaki horren erroa. Eta orain, MKT, zein da? Ba, x ken iru, bide x gehi iru. X ken iru badago lehenengoa eta bigarrenean, berretzari txikiena bat, beraz, berbat ipintzen dugu, eta x gehi iru ere, olanik, eta ja ez dago gehiagorik. Gogoratu, danak ipine behar ditugula, errepikatu barik. Bueno, hau ze bada, izendatzaile komuna, orain, konpetuko dut ariketa, bi zati x kuadro ken bederatzi, ken zazpi x zati x ken iru, gehi iru. Esan dugu, MKT, x bider x ken iru. Taron, geratzen da. X ken iru, bider x gehi iru, ken x ken iru, bider x gehi iru, gehi x ken iru, bider x gehi iru. Batzuk ibliko zarie, eta ezin dugu ipini zatiki bakar batean? Bai. Zaintzen baduzue, minus hau, doiala, hemen goian geratuko dan guztiekin, ez dago arazorik. Vale? Ba, zelan geratzen da? Lehenengo zatikiaren izendatzailea da izendatzaile komuna, deskonposatuta. Beraz, ez dugunez modifikatu izendatzailea, zenbakitzailea ere ez da modifikatzen. Bigarrenean, goian egonda 7x, x keniru izan dugu eta x gehiru ipini dugu gehiago. Orrun, x gehiru ipini behar dugu bidertzen. Eta hirugarrenean, hiru eduki dugu eta beste guztia. Bat zenez, bidertu behar dugu bider x keniru eta bider x gehiru. Orain, baiengo dugu, zatiki bakar baten ipini. X keniru, bider x gehiru, eta izango da. Bi, ken zazpi x bider x gehiru, gehi, iru bider x keniru, x gehiru. Bueno. Batzuk esango duzue. Eta biderkaketa hau, eta beste hau, ezin dira egin zuzenean. Bai, baina kontu handiz, bereziki lehenengoa. Zetxik. Zergaitik, minus zazpiaz bidertzen dagoelako. Orduan, geratzen da. Holanik, daukau. Bi, ken zazpi x bider x, zazpi x bider x, ken zazpi x kuadro, eta zazpi x bider iru, minus hogeta bat x. Eta, bigarren azkenengo partean, ditugu hiru biderkagai, bidertzen, ez dugu bidertzen hiru honeaz, honeaz eta honeaz, Kontuz, hemen da sarri egiten duzuen, edo egiten da nakatza. Lehenengo biak bidertu, edo azkenengo biak bidertu, edo lehenengo eta azkena bidertu. Eta emaitza, geratu danarekin bidertu. Kasu honetan, azkenengo bi hauek, biderkaura berezia benez, nire ustez, errezago geratzen da ipintzea holanik, eta gero bidertzea. Bale? Horron, ingo dugu biderkaketa, bi, ken zazpi x kuadro, ken hogeta bat x, gehi iru x kuadro, ken hogeta zazpi, zati,
x keniru, bider x gehiru. Hemen desagertu dalen parentesia. Vale? Eta honeaz, zeingo dugu? Hemen 27. Zeingo dugu? Ba, goikuak batu. X kuadro dira minus 7. Minus 7 x kuadro gehiru minus lau x kuadro. Xak minus 21, eta zenbakiak bi ken 27 minus 25. Zati, x keniru, x gehiru. Kasu honetan, lehengo moduan, geratzen da bigarren mailako bat, goian, hor ezin dugu atera biderkai komunik, beraz, ez dago deskonposatzerik aurten, beraz, aurten, hemen, amaituko genuke. Eta amaitzeko azkena, eta pizkat emoten dago, komplikatuena edo luziena izango dana. Vale? Bueno, kasu honetan, daukagu. Iznatzaileak dira, deren kasuan, dira, x gehiru eta 5x kuadro. Biak dauz deskonposatuta, vale? Eta bueno, bata ere bai. Beraz, MKT bien bierkaketa. Eta horrengo dugun izango da, jun ipintzen hori. Ja, nahi bauzue, eingo dugu. Baten, holan kokatu ikusteko zelan egiten da. Bueno, esan dugu. 5x kuadro bider x gehiru, eta goian, lehenengoan x gehiru dugunez, ontxe 5x kuadrore ipini dugu, beraz goikua 5x kuadrorekin bidertu behar dugu. Ken parentesia normalean, Vale. Ken hori, behian eduki dugu 5x kuadro, eta orain x gehiru ipini dugu. Ba, x gehiru goian bidertzen, bider 10x berriru, gehi 15x kuadro. Eta gehi, 2x bidertuta, bider iznatzele komun osoa. Bider 5x kuadro, bider x gehiru. Bueno, ikusten duzuenez, kriston eragiketa geratzen dira egiteko. Vale? Bueno, hemen, ez da egitau dan. Hau ez da. Hemen dako hau. Egin daukadan ez, ipineko zuete bazpena, hemen txe. Fijaten zarie? Ze pasadan? Zari konturatzen? Beto. Horrengo tau. Ipineko dugu hau. Bizkatan dituago. Engo pasatxo bat, ontxe. Hobeto ikusteko, zer gertatu dan, bai? Begira. Itxero, borra ingotau, lasai, Estos son los zuzean egiteko programas del directo. Hauxe. Bueno. Begiratu, gogoratzen duzuen zenbat aldiz ez duten, bueno, aldan neurrian gauza bat simplifikatu albaldin bada harinago, gauzak simplifikatuta geratzen direnez, simpliago geratzen dira, claro. Kontatu zeria lehen, zelan geratu zeztu, Kriston eragetak goian egiteko. Bueno, ba, fijaten baserie goiko partian, hemen, 5x kuadro dagoela bidezkai komuna, geratuko da x gehi iru. Zati x gehi iru, hombre, que bonito, desagertzen da hori. Bai? Ken, bigarrenean, berriro dago 5x kuadro.
Bai? Eta aterako dugu, geratuko da 2x gehi 3. Zati 5x kuadro, ahí ba, lehen zatiki algebraikoak zirenak, ontsi simplifikatu ondoren jaz dira geratzen zatikiak. Gehi 2x. Orduan daukagu, 5x kuadro, ken 2x gehi 3, gehi 2x. Bai? Hau daukagu. Tatxin, tatxan. Enbit. Bale? Imaginatzen dut, zuek hartuko duzuela, azteketan ere, lehenengo bidea. Bueno, lehenengo bidea da monstruo bat. Bai? Monstruo bat, eta gogoratu duzunez, simplifikatu izango dugu, enuke, 5x kuadro eta x gehi 3 bai. Bale? Batutan merezi dau. Hasieran saiatzen simplifikatzen apurtxo bat. Lasai. Nik azterketan ez dut ipiniko lako bat. Baina, hau oso ondo dator zeuek ikusteko norainoko dan importante, pizkat galtzea edo inbertitzea minutu bat be, konprobatzen, ea, agertzen diren zatikiak banan-banan, simplifikatu lehken edo ez. Bale? Bueno, honea amaituta.